Kasu honetan, familia euskaldunekin ari gara, bi gurasoak euskaldunak dira, edota gurasoetako bat euskalduna. Orduan, zuen seme-alabak, suposatzekoa da, familian euskara erabiltzen dutela, edo euskarak baduela presentzia familian. Orduan, hor nola osatu eskolako lana eta familiaren lana. Badakigu eskolak lan handia egiten duela, baina batez ere lan hori arrazoi desberdinak tarteko gaitasun idatzietan egiten da batez ere. Hau ere nolabait konpontzeko edo bidean dago, badira proposamenak eta bar, ahozkoak eskolan gehiago lantzeko, baina hori da egoera. Eta orduan, zuei dagokizuen nolabait hizkuntz gaitasun hori, zuen seme-alaben hizkuntz gaitasun hori osatzea. Bestalde, jakin behar duzue ere, nolabait, euskara hizkuntza gutxitua dela, eta seguraski, zenbait ingurunetan gaztelera hortxe dagoela, eta agian familiatik kanpo ez dutela aukerarik hizkuntza erabiltzeko. Orduan, nola eragin gaitasun hori hobetzeko, aberasteko, eta motivazioan ere eragiteko. Bestalde batetik ere, zuen adineko zuen seme-alaben adinean dauden ikaskideak ere, batzuk, agian ez dira familia euskaldunetakoak, ez dute aukera hori izanen, eta gaztelania erabiltzeko joera izanen dute, eta gainera oraindik haien ikaste prozesuan, esan nahi dut, hizkuntza ikaste prozesu horretan gerta daiteke hasieran egotea, eta horrek ere nolabait ikaskide horiekin elkar eraginean daude, ez? Eta horregatik ere nolabait indartu behar da familiatik erabilera hori. Bi kontuak, bai ahozkoa eta bai motivazioa oso elementu garrantzitsuak dira erabilerarako batetik gaitasuna ematen duen behar delako erabiltzeko, eta bestalde batetik ere motivazioa behar delako erabiltzeko. Nolabait, hizkuntzak ere beste esparru batzuk ere behar dituelako erabiltzeko. Zenbaitetan badirudi familia euskaldunetan edo euskarak presentzia duen familia horietan lan horiek berez eginak daudela, baina hori gehiegi suposatzea da, eta nolabait hori propio egin behar da, eta kontzienteki eta oso presente izan behar da, batez ere inguruak ere ez duelako laguntzen. Eta zuek ere nolabait emanen diezue hizkuntzari eta hizkuntzaren erabilerari hain akademikoa ez den beste esparru bat, esparru intimoago bat, eta hori oso importantea da zuen seme-alaben hizkuntz gaitasun hori sendotzeko. Ahozko gaitasunean ñabardurak daude. Esan dugu, ahozko gaitasuna, beste edozein gaitasun bezala, desberdina da eta faktore ugarik eragiten dute gaitasun horretan. Batetik, ikaslearen berezko gaitasunak, beste edozein gaitasun gauza baterako izan dezaken gaitasun bat bezala. Bestalde batetik ere, familian egiten den erabilera, familian erabiltzen balin bada, seguraski erraztasun gehiago izanen dute. Bestalde batetik, eskolan ere nola transmititzen den, nola irakasten den hizkuntza hori. Eskolak nolabaiteko hizkuntza proiektua ote duen ala ez, aisialdian erabiltzen duten ala ez, beraz, faktore ugari daude, eta hor nahita ez familiak osatu egin behar du lan hori. Iñaki Aizmendik aipatzen zuen eskolan egonen diren edo egoten diren ordu kopuru hori, eguneko ordu kopuru osoa hartzen balin badugu kontuan, ez dela inbeste,
eta gainera hor, mugak balin baditugu, hori kontuan hartzekoa da, bai. Bestalde batetik ere, euskara familian edo familiako hizkuntza balin bada, badute aukera nolabait ikusteko hizkuntza ere beste eremu eta beste esparru batzutan ere erabil daitekeela. Eta, zergatik landu motivazioa? Motivazioa batetik, hizkuntzarekiko jarrera baikorra esan nahi duelako eta hori beharko dugulako, baina baita zuen seme-alaben kasuan eman dezagun euskara maila ona dute izan dezakete, baina zenbait momentutan erabaki beharko dute, hizkuntza bat ala beste aukeratu, eta horregatik inportantea da ere motivazioa lantzea, ze agian gaitasun aldetik ez dute arazorik, baina nolabait pixka bat erabaki hori hartzeko prestatu behar dira, ez?